Bat, bi, hiru, lau, bost. Kaixo, gu Izaro, Malen, Marina, Eta ekiagea, DH bateko ikasle. Karakteron ikasile da izte dugu. Gaur egungo gaztiak bai. Gure herrian hitz ezberdinak bai esatea, adibidez. Txaparrua. Galdera, ze musika entzehazten zuten? Gu beti bezala. Euskal kantak. Oroitzen zara txikita, nola geundenen unozoa jolasten. Eskuak zikin, baina gazo barik, intzea entzen zen arte. Azkenek gurean dena ikasten, zuretan poltsiko antolesten. Lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, eta ez geldituko ezer. Eta zuegin hitz egitezue euskeraz? toki guztitan ikastola. Kirolian. Transporte publikoan. Parkian! Komunian. Eta toki